Gaur Bilbo etzi Parisan, traveler bujane izan, behigek bihotzen eizan, xoko hor baten eskizan, ala batetik bertzera, nire arabera. Gosen aizelari geldi, zerbitzariak irri eta irri dagi, etorri eta jarri adi, nik aseko auti ongi, ez pentsatu zaborra du, ez erran hori. Zerekin eta nola, norraki zer sartzen dugun gure ahoa. Kate haundien bazka, pobreen platera. Telebistan diote, ezin da txarra izan. Gaur Bilbo etzi Parisan, traveler bujamen izan, begiak bihotzan egizan, xoko hon baten peskizan, ala batetik bertzera, nire arabera. Goxen aizelari geldi, zerbitzariak irri eta irri dagi, etorri eta jarri adi, nik aseko auti ongi, ez pentsatu zaborra da, ez erran hori. Zerekin eta nola, nor graki zer sartzen dugun